2009an eta krisi egoera ikusita, familiek aurrezteari ekin zioten eta bataz beste diru sarreren 17% gordetzera heldu ziren. Egun, 100 eurotik 7,5 pasatxo baino ez dituzte aurrezten. Aurrezteko, hori daia, lujo bat. Lortzen baduzu ailegatzea, hilabetea bukatu arte, hori da aurreposo handia da. Langabeziak gora, soldatek bera eta prezioek gora. Argia, berogailua, guzti hori, bai, igartzen da. Autonomo gutxi hau dazten dugu. Oren langabe nau, así que... 2000 urtetik gaur arte, aurrezte ahalmenaren inguruan, Estatistika Institutuak eman duen daturik txarrena da egungoa. Aurrezteko adina ez eta murrizten jarraitu behar. Garrantzitsua ez dena, baina gero ja murrizketak, janaria, etxebizitza, gauza guztiak. Prezioari gehiago begiratu eta marka zuriak edo bilatzera, bai. Hain zuzen txostenaren arabera, familiak marra gorria pasa eta jatekoan murrizten hasi dira.